Eusko ikaskuntza, Udan Egoikoetxea. Ondo etorri Eusko ikaskuntzaren 10. saio honetara. Euskal nortasuna eta kultura 21. mendearen hasieran. Egile eta arduradun taldea. Ramon Baxok, Pantsoa Etxegoien, Teresa Lekunberri, Iñaki Martínez de Luna, Larraitz Mendizabal, Igor Aedo, Xavier Itzaña, Roldán Jimeno. Iñaki Martínez de Luna, ondo etorri. Eskerrik asko. Zetan dira Euskal nortasuna eta Euskal kultura 21. mendearen hasiera honetan. Zer eta zelangoa da Euskal nortasuna herritarren eretziz? Zein edukin edo kontzeptu lotzen ditugu Euskal kulturagaz? Euskal Herriko biztanleek zenbateraino identifikatzen dabe euren burua nortasun eta kultura horregaz? Galderak. Galdera bat, galdera bi, 3 galdera. Era horretako hainbat galderatatik abiatu zen ikerketa hau egiteko asmoa. Esku artean daukagu ikerketea, Euskal nortasuna eta kultura 21. mendearen hasieran. Helburua, Euskal Herriko biztanleek Euskal nortasunari eta kulturari buruz dituen pertzepzio, eretzi eta jarrerak aztertzea izan zen. Gaiaren inguruan egindako lehenengo hurbilpena da, baina alderdi batzuk sakontasunez eta ikuspuntu desberdinetatik aztertu dira. Beraz, errealitatearen isla osatu antzekoa dela esaten dabe ikertzaileek eskaintzen dabena. Ikerketa eremua Euskal Herri osoa izan da. Araba, Bizkaia, Gipuzkoa, Nafarroa, Lapurdi, Nafarroa bera eta Zuberoako lurraldeak. Iñaki, hemen lantaldea aitatu beharko geunke, esan dugu atarian nortzuk ibili zarien ikerketan, Ramon Baxok, Pantsoa Etxegoin, Teresa Lekunberri, Zuzeu, Larraitz Mendizabal, Igor Aedo, Xavier Itzaña eta Roldán Jimeno, lantaldeak bere, gehiago bere egon dira. Bai, lantalde zabala izan da, hainbat profesional eta
ikerlariek osatutakoa, eta erakunden aldetik parte hartu dute iparraldeko euskal kultura erakundeak, hegoaldetik parte hartu dute eusko ikaskuntzak eta eusko jaurlaritzaren prospekzio soziologikoen kabineteak ere. Eta, gero Nafarrotik badaude unibertsitate publikotik beste bi kide, Roldan Jimeno eta Pello Ayerdi, Euskal Herriko Unibertsitatetik, Igora Edok ere parte hartu izan du, eta, besteak beste, iparraldetik, Ramon Basok, Teresa Lekonberri, Pantxoa Etxegoin, eta hegoaldetik Larraitz Mendizabal eta nik neuk. Lantalde zabala atarian aitatu dugun moduan, Iñaki, zuk aurretik bere egin dozu lantaldean ikerketarik? Lantalde hau zabala izatearen arrazoia begibistakoa da, ezta? Kontuan hartu nahi genuen eremua zen Euskal Herri osokoa, eta horregatik lurralde bakoitzeko ordezkariak eta parte hartzaileak beharrezkoak ziren, eta bestetik ikuspuntu metodologikotik hurbilpen kuantitatiboa zein kualitatiboa erabili izan dira, eta baita internet mailan arakatu ditugun euskal kulturari buruz zeunden hainbat aipamen. Horregatik, lantalde zabala eta asmoa zabala ere. Asmoa zabala. Asmoa bera ulertzeko denporan atzera egin behar dugu eta proiektua kokatu, ez da. Euskal nortasunaren azterketa bat egiten da, kulturea luze zabal jorratu. Nondik etorri zen hau proiektua, Iñaki? Kezka piztu zitzaigun 21. mendearen hasiera hontan Euskal Herri osoa bere baitan hartzen zuen proiekturik edo daturik edo ikerketarik ez zegoela ikusteak, ezta, eta besteak beste, aro berri hontan nola esatearren, zer nolako pentsamolde dauzkan Euskal Herriko jendeak, zer nolako percepzioa daukan Euskal kulturaz, nola bizitzen du jendeak bere nortasuna, bai maila individualean, bai herri bezala, eta halako galderei erantzunen bat emateko, etorri da ikerketa hau, ezta? Ikerketa eremua, zeuk ondo esan duzu moduan, Euskal Herri osoa izan da, hau da Araba, Bizkaia, Gipuzkoa, Nafarroa, Lapurdi, Zuberoako lurraldeak eta Nafarroa bera zelan ez. Kasu honetan, helburua biztanleek Euskal nortasunari eta kulturari buruz dituen percepzio, jarrera eretziak aztertzea izan da, eta, gaiaren inguruan bere makina bat kontu jorratu dituzue. Zeintzuk izan dira, Iñaki, lan hildoak? Abia puntua guretzat zen jendearen iritziak eta percepzioak eta usteak eta biltzea. Eta orduan alde hortatik lanaren asmoa etzen ikerlarien planteamentuak frogatzea edo baizik eta esploratorioa zen, ezta, zer zegoen jendearen buruan, ezta. Eta, aurrera egiteko, kontuan hartutako planteamentuak irekiak, malguak izan dira, ez gu geuk aurretik pentsauta geneukan diseinu itxi baten antzera, baizik eta hurbilpen irekia erabili izan dugu. Jendeak zer nahi zuen bota, zeri ematen zion garrantzia jendeak, ezta. Hori izan da gehien bat hurbilpenaren zioa edo paradigma nolabait esatearren, ezta. Eta hemen zelanez, mugarriak beha gertzen dira, eta oinarritik hasteko kontzeptuetan euretan, ez da? Bai, dudari gabe. Euskal hitzaren atzean zer dagoen ere, jendeak planteamentu diferenteak zeuzkan, iritzi
oso diferenteak kasu batzutan, nagusitzen diren iritziak adibidez lurraldetasunatik bertatik abiatzen dira, ezta? Zer da Euskal Herria? Euskal Herria batzuentzat da 7 probintziek, hau da 7 bat, lelopean biltzen den ideia, ezta? Simbolismo handiko terminoa, oso indartsua, eta hainbat jenderengan bizi-bizirik eta indartsu dirauena, ezta? Eta bestetik agertzen da ere Euskal Herriko irudia Euskadiko erkidego autonomoarekin bakarrik lotzen dutenena, ezta? Horiek dira nagusitu diren bi ikuspuntuak oso diferenteak bistan denez. Horrekin batera badaude beste percepzioak, Euskal Herria hauekien islatzen duten lurraldeak, Bizkaia eta Gipuzkoa izatea, adibidez, hemen hegoaldean, edo iparraldean barnealdea, Baxe Nafarroa, edo Zuberoa, edo Lapurdiko barnekaldea, ezta? Orduan hor badaude, Euskal Herria bera ulertzeko modu diferenteak, besteak aipatu behar da ere, Euskal Herriaz galdetu euskeraz edo Pei Bask frantsesez edo Pais Basko gaztelaniaz, galdera modu batean edo bestean eginda erantzunak ere etziela berdinak. Terminoak berak ja notazio diferenteak ditulako, ezta? Bai. Eta zelan diren gauzak, ezta? Nortasun, identidade, kultura kontzeptuak oso landuta dagoz, giro desberdinetan landuta, Iñaki. Bai, giro desberdinetan eta modu desberdinetan ere, ezta? Kultura, guk erabilitako bi hurbilpen metodologikoetan bi aukera oso diferenteak ematen genituen, ezta? Galde sortan, inkestan, galdera itxien bitartez jasotako informazio hortan, aukera batzuk ematen zitzaion jendeari, berak aukera zitzan, ezta? Eta hortan euskara agertzen da lehenbiziko, eta ondoren dantzak, kantak, folklorea, pilota, baina hurbilpen metodologiko malguan eta irekian, hau da kualitatiboan, taldeekin osatutako bileretan, eta esan behar da 22 talde osatu direla Euskal Herri osoan, eta 7 elkarrizketa sakon eta irekiak ere. Talde horietan eta elkarrizketa sakon eta zabal horietan jendeak beste kontu batzuk ere aipatzen zituen, bereziki komunitate hontan, Euskadiko erkidego hontan, jendeak euskal kultura egunerokotasunarekin lotzen duela, hau da, aipatzen zen gastronomia, poteoa, egunerokotasunari lotutako hainbat adierazpen eta ezaugarri aipatzen zituen, ezta? Iparraldean berriz, planteamentua zen topikoagoa eta folklorikoagoa nola baita esatearren, ezta? Aipatutako elementuak mai gaineratuz, ezta? Folklorea bera edo tradizioak eta lakoak, ezta? Hor zeuden hainbat diferentzi. Eta bestetik, eskualde bakoitzetik ere aldarrikapen bat egiten zen, ezta? Euskal kultura eta euskal nortasuna ez daitezela izan konzeptu itxia eta estua, bakarrik betiko topiko lotutakoa, baizik eta eskatzen zen eskualdetako ezaugarriak bertan parte izatea. Hau da, euskal kultura eta nortasunaren definizioa zabala, irekia, malgoa izatea, ezta? Eta berdin tuteraldekoa izan, edo enkarterretakoa izan, edo iparraldeko beste muturrekoa izan, leku bakoitzean ematen diren adierazpen kulturalak eta ezaugarri identitarioak ere lekua izatea konzeptu horietan, ezta? Bai.
zer egin duzue? Ikertu, galdetu, behin oinarriak ezarrita esan duzu eta 2 talde, elkarrizketak... Bai, 22 talde, eta talde horietan, talde horiek zonaldeka banatuta, hainbat talde Nafarroan, beste kopuru fuerte bat komunitate hontan, eta iparraldean beste horren beste, eta elkarrizketa banakakoak 2 motatakoak izan dira. Eta bata galde sorta kuestionario itxi baten bitartez, inkesta hain zuzen, eta bestea elkarrizketa sakonak. Aditu batzukin, kultur munduaz eta jantzita daudenekin, gai guztionen inguruan galdetzea, ezta. Inkesta kuestionario galde sorta baten bitartez egindakoa izan dira 3.822 inkesta Euskal Herri osoan, ezta. Eta orduan, 2 metodologi hain ezberdin hien bitartez, irudi osatuago bat lortu dugu. Eta lehen aipatu bezala, interneten ere saio bat egin genuen, ezta, kontuan izan behar dugu internetek gero eta pisu handiago daukala egunerokoan, eta norberaren bizitzan, eta gizarte mailan ere, eta orduan, interesgarria ditu zitzaigun interneten euskal kulturaz ze aipatzen zen eta nola aipatzen zen biltzea, ezta. Eta, erresa izan da bideo hori, suposatzen dut ez? Ez da erresa izan, eskerrak Bizkaian horretaz espezializatutako enpresa bat badagoela, eta horrek bere euskarri informatikoak eta gure esku jarri zitula. Eta, horretan interneten bidez adibidez gehien agertzen den elementua osagaia da euskara. Besteak beste baita gastronomia, edo folklorea, edo historia, edo aitortu behar da, edo espreski aipatu behar da, bazterutze egin ditula iritzi politikoak interneten. Zergatik, taldeetan, azterketa kualitatiboetan, jendearekin egindako 22 talde horietan, jendeak politika nahi eta uzten zuen albo batera. Kulturaz, nortasunaz, identitateaz hitz egiterakoan, jendeak ez zuen politikarik aipatu nahi, hori oso berri bistakoa zen. Inork aipatu ez batzuen ere evidentea zen. Jendeak ez zuen politikaz hitz egin nahi, ezta. Eta orduan, interneten ere modu berean jokatu dugu, jendearen kokapen hori edo jarrera hori errespetatuz, ezta. Iñaki, ikerketearen planteamentua lurralde guztietan aldik eta antzekoena izatea hori planteatu zen, baina lekuan lekuko errealitatea desbardina da, hori beste mugarri bat. Mugarri eta aldi berean aberastasuna eta... Baina ondorioak Euskal Herri mailarako atarateak horrek ez da laguntzen, ez da? Hau da, lekuan lekukoa ikertu eta gero ondorioak Euskal Herri mailan. Ondorioak aleratu dira Euskal Herri mailan, baita argitalpenean itxetxita dagoen zederromean lurralde bakoitzeko. Badaude 2 maila hortako informazioa, ez da? Egia da, laburtze saio hortan, hau da, informazioa berez eskualdeka, lurraldeka bildu, eta gero Euskal Herri mailara jauzia eman beharra, ezta. Hor adibidez ondorio nabarmena da, euskaltasuna, egon badagoela eskualde eta lurralde guztietan, ezta. Kontua da, euskaltasun horrekin batera, badagoela erdaltasun bat, eta ez berria eta ez nola nahikoa. Mendetako herentzia bada, eta gaur egun etengabe iristen zaigun eragin kulturala ere, ezta. Baina hori zen, zonalde ostertuta nabarmentzen zen ondori bate. Ardatza berdina zen, mutur batean euskaltasuna eta beste batean erdaltasuna. Eta hori konstante bazen iparraldean, Nafarroan eta komunitate hontan ere, ezta.
Gero, badaude euskaltasuna, lehen esan bezala ulertzeko modu diferenteak, malgutasuna aldarrikatzen da, eta malgutasun horretan leku izan behar dute bai etorkinek, baita diasporan dauden jatorri euskalduneko pertsonak ere, ezta. Alde hortatik planteamentua etzen zentralizatua, eta propio horrela landuna izan zen, eta gure planteamentua, ikertzaileen planteamentua horti behiretuta zen, gu ez garela nor euskaldunak nortzuk izan behar duten mugatzeko, eta nortzuk utzi behar ditugun kanpo mugatzeko. Eta hori jendeak berak esan behar zula. Eta jendea horretarako oso ikuspuntu irekia erabili izan du, gehien bat danetik dago, baina gehien bat irekia batez ere Euskadiko erkidego autonomoan. Bueno, zeuk ondo esan duzun moduan, liburua darabilgu oraingoan esku artean Euskal Nortasuna eta Kultura 21. mendearen hasieran, baina eranzkin moduan CD bat daukazue, eta hor zehazten dira dokumentuak, ezta? Azterketa kualitatiboak, inkestaren emaitzak lurralde, Euskal Autonomia Erkidegoan, Nafarroa eta Iparraldea, interneten euskal kultura eta euskaltasunari buruz topautako iritzien azterketa osoa, besteak beste, galderak bere inkestarako erabilitakoak hemen dagoz, eta eztabaida taldetan eta elkarrizketetan erabilitako gidoia. Hor dago informazio osotua. Baina, Iñaki, nik zere jakin gureko neuke, alango ikerketarik Euskal Herri mailan, Euskal Herri osoa lan ere mutzat hartuta, ez da egin aurretik? Guk ezagutzen dugunez, ez behintzat. Eta segurasko lan honetan erabili dugun zendutasun metodologikoekin eta baliabideekin segurasko ez. Alde hortatik, oso interesgarria iruditu zaigu, bai ikerlarien esku, gaian sakondu nahi dutenentzat, bai euskal kultura sardura publikoa dutenen esku, baita herrigintzaren esku edo euskaltzale edo herri hontako partaide guztien esku jartzeko informazio interesgarria badagoela, ezta. Hori izan da gure helburua, eta horrela ulertzen dugu ikerlan hau. Egin lezaken ekarpenik politxena litzateke jendeak erabiltzea, eta guk aurkeztutakoa beste hainbat saioen abiapuntu izatea. Baita gogo eta bultzatzea. Ze jendeak taldetan oso garbi aipatzen zuen herri hau bide gurutzean dagoela. Bai kulturalki, bai identitarioki, ezta. Batetik badugu kanpotik datozkigun eraginak, eta bestetik badugu aurrera egiteko nahia, ezta. Eta nola uztartu tradizioa, nola uztartu haize berriekin, eta nola egin aurrera gure nortasun eta izaera propioa galdu gabe, aldi berean irekiak izanik, ezta. Eta hori da herri honen erronka, epe laburrean eta hartainan, ezta. Zuek jarraituko dozu, suposatzen dut, ikerketan eta bide hori urratzen? Momentuz ez, ez luke justifikazio handirik izango antzeko ikerlanik berriz errepikatzea. Gure asmoa litzateke hemendik urte batzutara lan hau errepikatzea, ea bilakaerarik eman ote den, edo baina sakontzeko aukerak eta guztien esku jartzen ditugu. Ez da gure zerekin bakarra, ez da. Hau oinarri bat da, eta zeu esan desun ez da, jenteak herritarrak hau erabiltea edo eta irakaskuntzan esate baterako. Hori da. Ikusten duzu horretarako biderik badago eginda, zati bat behintzat hau txertatzeko hezkuntzan azken baten? Bai hezkuntzan, oso
publiko interesatua da, eta bestalde ideiak gizarteratzeko oso bide egokia eta hezkuntzaren mundutik bultzatu behar da normalean edo aukera bat da behintzat hezkuntza mundutik gogoetak bultzatzea, ezta? Nolakoa garen, zer izan nahi dugun, zer ez dugun izan nahi, hainbat kontu mahai gainean gelditzen dira, ezta? Guk geuk agortu dugu denporea Iñaki, badakizu zelan izaten diran kontu honek, luze eta zebal egin geinke berba honen inguruan, dena dela gonbidapena egingo deutzago geure entzulei, ez da Euskal Nortasuna eta kultura 21. mendearen hasieran apur bat begiratzeko, metodologiak ikusteko, azken batzen Euskal Herrian dagozan kezkak zeintzuk diran aztertzeko. Bai, eta alde hortatik aukera dago nahi duen guztiek argitalpena eskatzeko Eusko Ikaskuntzaren webgunetik abiatuta, ezta? Eta helaraziko zaio, ale bat. Iñaki Martínez de Luna, eskerrik asko, Bizkaia Irratiaren sintonian egoteagaitik. Eskerra zuei. Nortasuna eta euskal kultura 21. mendearen hasiera honetan. Zer eta zelangoa da euskal nortasuna herritarren eretziz? Zein eduki edo kontzeptu lotzen ditugu euskal kulturarekin? Euskal Herriko biztanleek zenbateraino identifikatzen dabe euren burua nortasun eta zeozelan esateko kultura horregaz? Era horretako hainbat galderatatik abiatu da ikerketa hau egiteko asmoa. Nortasun kolektiboen osagaiak, nortasun desbardinak dituen talden bizikidetza eta kulturen arteko harremanak geure gizartean gaurkotasun handiko gaiak dira azken urteotan. 21. mendearen hasierako egoera identitario aldakor nahasi eta interesgarri honetan, herritarren usteetan, euskal nortasunak eta euskal kulturak zein paper betetzen dauen aztertzeko nahiak bultzatu dau aztertu dugun lan hau. Euskal Nortasuna eta kultura 21. mendearen hasieran, Iñaki Martínez de Lunagaz. Eusko Ikaskuntza, Udan Egoikoetxea.